Goizeko 10:37 eta esan bezala, aurkezpenan esan bezala, gaurkoan, hauxe izan martzan gure doinua sintonia, Tolosara begira jarriak gaurkoan, inauteriak prest, beste herri askotan ere, baina gaurkoan, bueltan ditugu sustatuko lagunak, ostegunero bezalaxe, eta Luisio Fernández ere prest, egun, non, Luisio? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues hemen festara gehitzeko gogoz, bueno, igual goizegi gabiltza. Bai. 12 arte ezin gara festan hasi, Luisio? Bueno, hain zuzen ere, Bitartean. hori da, komentariotxo hau da, albistea Bai. atara egulako sustatun, eta, bueno, Tolosako inauterietako nobedade bat dela gaur, bueno, lenguan ere estrenatu zuten, ez? Kaldereroen egun batean eta proba bat Bai. egin zuten, eta badabilen gauza hori da txaranga.eus. Bueno. Eta da, bueno, mugikorrean aplikazio bat bezala ikusten da, baina, ordenagailuarekin ere ikusten duzu, eta adierazten dizu non dagoen Tolosako konpartza edo txaranga bakoitza bai. mapan denbora errealean. Hiru garatzailek egin dute Tolosakoek, baina ematen du udalaren laguntzaro Ados. udalaren webgunean ikusi dugu honen referentzia, baina bueno, esan dizagun hiru izen hauek, Joritz Alberdi, Julen Aranzabal eta Itxol Garmendia Tolosarrek sortu dutela hau, eta ni pentsatzen dut jarri dietela bakoitzari GPS bat edo, bueno, telefonoetako bat txarangero bati zuetzara despistatuko, esango zioten, zu beti hor tromboiakin, tokatzen dana egin. Bai. Eta hoiek, mapan agertuko dira. Eta lentsuago konektatu gara, baina noiz hasten dira mugitzen gauza hau? 12etan da 12etan. txupinazoa. Bueno, Beraz. gonbidapena, hor zaudeten entzule eta ikusle hoi, txaranga.eus konprobatzeko badabilen, espero dugula baietz, 12etatik aurrera. Ostegun izen horretan, baina, bueno, beste herri batzutan ere badaude, ideia hau aplikatu daiteke. Bai. Herriak biztanle, txaranga eta kale asko baditu, beste batzuetan ere aplikatu daiteke, Eibarren, hemen konektatzen garen toki honetan, hemen eguen zuri, esate zaio gaurko egunari, eta txarangen eguna baino da umeen eguna. Eta arratsaldez ume guztiak irtengo dira jantzita. Bueno, mozorrotuta. Beste jai bada, ez da hain lololo. Tolosako hori bezala. Eta zuek bestela, mozorrotzen zarete? Asteburua edo feste? Horiz eta gorriz bezala gaur. Norbaiti atentzioa dituko dio Twitchen. Ni gaztetan ibiltzen ditzan, baina... Hilerik ere ez daukagu eta ganadarik ere ez. Primeran, Luisio. Bueno, horixe txaranga.eus aplikazio bezala, baina webgune bada. Bai, bueno, esplikazioa ematen dute, ni nahiz ibili, zeharka ibili nahiz ni Tolosa, baina galdu egin daiteke bat eta bere txarangaren zea galdu, hori da esaten dutena, non dute dago nire txaranga. Gertatu daiteke. Hainbeste jenterekin gero, igual, claro, aurkitzea ere izango da. Jendez jende inguru, bueno, ikusiko dugu, inauteriak pasatzen direnen, Enabili ridikuloa jartzen ideia, ideia interesgarria. Bai. Bueno, a ber ze valorazioa edo valorazioa egiten duten. Hori da, ikusiko dugu. Horixe. Primeran. Bueno, hori izan da gaurko lehenengo albistea, eta nondikan jarraituko dugu, Luisio? Bueno, beste aplikazio bat, mugikorrarekin, hau bai app bezala instalatzen dena, Stellarium, aurrerapenez, ez inauterietako, baizik eta udarako. Honetaz, bere garaian ere sustatu argitaratu nituen albisteak, nola aurten, abuztuaren 12an, Euskal Herrian eguzki eklipse total bat egongo den. Bai, hori da. Iluntasun osokoa, Euskal Herriaren mendebaldeko parte batean izango da. Berandu xamar, 8:30, 8:40 ordena galdera, orduan eguzkia pixkat behean, baina
baina egun argiz izaten da, Bai, bai, bai. abuztuan Udan oraindik, bai. Mhm. eta lainoak errespetatzen bagaituzte, ba, espektakularra izango da. Bestela ere, Bai. iluntasuna izango da, lainorik, Mhm. Hori bai. jainorik bada ere. Eta eguzki eklipse totalak nola diren oso gutxi, Mhm. aurreikusten da, bastante kaos egon daitekela egun horretan. Irakurri genion artikulu bat, Javier Armentia, divulgatzaile Bai. eta zientzialari bada, Iruñeko planetarioko zuzendaria izan da, hainbat urtean, Mhm. eta berak uste du prestakuntza gutxi dagoela, erakundeen aldetik, eta kaos, errepidetako kaos bat izango dela, abuztuen Mhm. 12 tokia aurkitzea eklipsearen bideetan. Mhm. Ze eklipse hau mundu osoan ere gehiena itsaso ozeano Atlantikoan da. Vale. Eta Iberiar penintsulan da ikusiko dena. Eta egonez bila eta badaude bidaia paketeak eta hola, ba, Ostras! ingelesez saltzen, Bai. egun batzuk Iberiar penintsulan eta eklipsea barruan eta mendi bilaldiak eta pixkat hola, natura eta zerua eta gauza horiek. Ostras! Eta orduan hemen ere demagun, ba, seguratik edo eibartik ikusi eta esperientzia nahi bagenu, Bai. joan beharko gineke, ba, Araba, Nafarroa Mhm. parte horretara, baina nora goazen eta nola, ba, pentsatu beharko da. A ber, errepideetan zer topatzen dugun, eta gero puntu zehatza ere bai. Mhm. Bueno, Ados. esplikazio guzti honen ondoen, honetan nator. 8:30 aldean eguzkia nahiko behean egon daitekeela. Bai. Eta segun nun jartzen zaran, muino baten atzean dira da. Mhm. E, eskutuan. Bai, bai, bai. Segun nora begiratzen duzun. Ez bakarrik begiratu behar duzu eguzkiaren posiziora, baizik eta eguzkia, ez dezala eraikin batek edo mendiak zertu. Tapatu, Bueno, bai, bai, bai. zuzenean ez zaio begiratu behar, baina, bueno, esperientzia aukitzeko ere, ba, eguzki argitan egon beharko zinateke, Mhm. une horretan eklipsea Vale. bizi izateko. Eta Claro. eta hortarako da Stellarium Aplikazio. mobile aplikazioa. Ze da, bere funtzioa ez da eklipsea bakarrik. Bueno, bere funtzioa da firmamentoa, Mhm. izartegia erakusten Vale. dizu. Ados. Eta erakusten dizu kamararen bidez Mhm. errealitate edatua esaten zaion forma horretan. Vale. Bueno, sustatuko irudia erakutsiko dut, Bai. ikusteko eta ulertzeko. Bueno, azalpenak, nondik nora pasatzen da, eta hola, Mhm. baina hementxe dugu Stellariumeko kaptura bat Bai. jartzen du behan data, abuztuak Mhm. 12, Eta sortzirak gaueko eta 8. 18, Bai. baina Mhm. kamera hau ez da hartu orduan. Hau da, orain dela 2 aste lagun batek egin zuen Stellariumeko argazkia eta Mhm. mugitu dezake. Baina mugitzen Vale. duzula, begiratzen duzu posizio jakin batera eta erakusten dizu momentu horretan ara begira ze Vale. izar leudeken. Orduan, Aha. denbora aldatu gabe gauez ateratzen baduzu Stellarium eta begiratu zerura, Bai. gainazalean jartzen Bai. dan Mhm. irudi horretan Filtro bat izenak bezala esango hori dugu, da, no? filtroak Mhm. ikusten duzu, ala, izar hau, konstelazioaren Bai. forma, ilargiaren posizio, ez bakarrik izarra bezik eta ilargiaren posizioa eta Mhm. eguzkiarena ere badago, Bai. eta orduan zuzenean ikusten duzu, baina Vale. ikusi ezakezu ere beste momentu batean, edo tokitara begira, nola ikusiko da hau. Vale. Orduan, kale erdian jarri du abuztuaren 12ko hori, eta ba, eguzkia eta ilargia biak, bat ikusten da ilargiaren, ikusten ari garen irudian, Bai. justu eguzkiaren erdian, hau da, ze hori da Mhm. eklipsea, Bai. ilargiak estaliko du eguzkia, ba, ikuspegi honetan arkupe baten atzean Hori da. tokatuko litzaioke. Etzan Orduan, ikusiko orduan, bai, bai. orduan, zer egingo dut nik, adibidez? Pentsatuta daukat, Arabako bastar batera joatea. Badaezpada lehenago joango naiz, Hori da, probatzera aplikazio honekin.
A ber, hemen ikuspegi bazter polit bat hola, Mhm. amildegi batetik gertu eta hola, eta hemen lautada ikusten, Arabako lautada ikusten da, eta hemendikan aplikazioa askuan hartuko dut eta Bai, jarriko mugituz. diot Ba. delako data Mhm. horiek, sustatuko artikularre bat dute ze data eta ze ordutan eta Mhm. estekak eta orduan ikusiko dut, hemendik eguzkia ondo dago, edo ez, hemendik Bai. kasualitatea eguzkia mendi horren atzean egongo da. Claro. Ez da nik pentsatu nuena toki egokia hau. Mhm. Orduan, Bueno, horixe, orduan, esploratzeko eta pentsatzeko balio du orain. Honek kotxe ataskoak ez ditu kenduko. hori da, bai. Baina Ez. nora joan gaitezken interesa daukanak. Ni badaukat interesa, gauza Mhm. honetan ez dut sekula Bai. ikusi eguzki eklipse bat, eta Euskal Herrian urrengoa 70 urte barro, edo lagoren bat izango da, edo Ba, ez. halako zerbait. Eta orduan, badaukat gogoa, eta gero, bueno, toki egoki hori hola bada, ez dakit, kanpin denda edo jarriko dugu, astebete lehenago, edo tur bat erosiko dugu, edo ez dakit, Bai, edo bai. autokaravana, edo, zerbait. Baina, Bueno. lehenengo toki egokiaren bila Mhm. jada Bueno, lana planifikatzeko, baukezue, bueno, ez dakit, ez du interesgarri Bai, egiten. bai, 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 guztiz, Abuztuaren bai, bai. 12 urrutian oporretan ez bazaude, Bai, bai, ez claro, seguruenik eta iriko eta dira. zuk eta Bai, ni bai. bezala, da, Gipuzkoa eta Bizkai guztia mugitu Be gaitezke hori da. Hori da. Araba edo Nafarroara, batez Bai. ere Arabara, ze Araban lehenago dator, itzala dator, Kantabria, Vale. Santander aldetik dator, eta Mhm. Bueno, Nafarroa hegoaldean oraindik eta beherago egongo da eguzkia. Orduan, dana egongo, han elkartuko gara. Ni sekretuan toki bazter batean igual eta bai, topatuko ditut 20.000 ezagun, auskalo, ez? Bueno, Gertatu daiteke, bai. Ze, bueno, fenomenoa bitxia da. Eta, hola, zuzenean ikusteko, baixe. Baina, hori, gomendioa bai, betaurreko berezi batzuk behar dira, bai, eta bueno, ni hori da. enoa holakoari zertzea, enoa begiratzera ere nik Mhm. inguruari begiratu nahi diot. Hori da, oso ondo. Bueno, Estelarium du Bai, izena, eta sustatuko portadan dago albisteen artean, mhm, hortxe albiste hau hori ere. da. Bueno, abixatu Mhm, duzu, lemailen prestatzeko, hori da. hori da. Mhm. Primeran, Luisio. Bueno, eta jarraituko dugu, puntu eusek egindako, Bai, azterketa bat edo esango dugu, ez? bai, bueno, urtero egiten du. Mm, Igaz ere datu batzuk atera genituela iruditzen zait, euren bai. txostenetik, ze daukate gauza bat deitzen dena zibersegurtasun behatokia. Mhm. Eta, bueno, sarean trampa eta gauza asko da badaudela, eta asko egiten dira, dominioak erosita eta okupatuta, eta ordan Mhm. dominio kudeatzaile batek, puntu eus dominio kudeatzaileak, Bai. begiratu egiten dio kontu honi, Bai. Mhm. eta, Bueno, phishing bueno, hau ere erakutsiko kontak dizuet. Bai, hori da, hitza erabili duzue, pixkat hori ez da, horixe. dakinenarentzat phishing hori zer dan edo, Luisio? Vale, orduan, igaz detektatu zituzten, detektatu eta konpondu eta bidea moztu eta segurtasun arriskuen Mhm. artean, risk alert horiek dira izen susmagarriak eta hola gehiena hori Bai. da, beste susmo batzuk, baina phishing izeneko jardueran, ehuneko 15eko gorakada bat, Mhm. ez ehuneko 15eko arriskuen Bai. kopuru bat, eta aurreko urtearekin bikoiztu gainera. Eta phishing Mhm. zer da? Phishing da, ez da virusak sartzen zaizkizula hemendik, baizik ez da, engainu soziala. Mhm. Aurkezten zaizu zerbait, zuk klik egiteko, Hori da. benetako eskaintza, benetako lagun baten zera, Mhm. zure erakunde baten kontuarekin lotura eduki dezakeen Mhm. zerbait, da harrapatu nahi zaituzte, baina sozialki, hau da, Bai. ingeniaritza soziala da, Bai. batez ere, ezta? Hemen parentesi bat, ze gure inguruan, lagunen Bai, artean eta, Instagram bidez, bai, mezuak iristen zaizkizu, baino pertsona horren argazkia eta balia bezala, kontutikan, bai. bere kontutikan, iristen zaizkizu, kaixo, euskeraz,
hau euskaraz eta lagunen artean Bai, bezala, da kaixo, artikulu batean idatzi dut eta zure laguntza behar dut hau partekatzeko. Klik egin. Eta euskaraz bere kontutikan, bere argazkiarekin, bai, bai. bera, Hori da, afektatuko hori da, den hori da phishing kasu bat. mhm, Instagrametik dator, ez dagokio .eusi horri hori da. zuzentzea, Mhm, baina domeinuak eta izan daitezke, kutxabank.eus, kontu bat hori da bazenuan baita ere. bertatik, eta orduan Mhm, gauza hoiek zein du behar dituzke. mm, Kutxabank.eus kutxabankena da, baina mhm, kutxabank.eus eros bai. dezake Mhm, norbaitek eta erroreari erreparatu ez eta mhm, hortikan etortzen dira bai, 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 bai. domeinu kudeatzaile batek begiratu behar dituen zeak, ez? Mhm, Adibide bat, pantailan ikustegatik hau nire postontzia jasotakoa, bueno, pues vale. Instagrameko horiek, ba, ez? Nire BBVA kreditu txartelarekin, ba, abantaila extra batzuk eskaintzin Mhm, dizkit BBVA. Kontua da, nik ez vale, daukatela hor konturik, edo gezurra da, baina vale. milioika bidaltzen dira, eta jasotzailetako batzuek badukate, Seguro BBVAan bai, daukela. eta, bueno, eta mezu horretan gainera klikatzen du, eta helbidea da, bueno, hemen helbidea etzan oso disimulatua, baina Mhm, BBVA bazegoen helbidean, ez? vale. Eta gero zuk esan duzun hau bueno, esan dut ingenieritzarekin ez dela egiten, baina bai, egiten da masiboki egiteko Mhm, suplantazioak beste erabiltzaile askorenak, eta hemen mezu bat zeukan jasotakoan argazkian ez da ikusten, baina irakurriko dut, bai. ilustración de dos personas interactuando Interactuando. con una tarjeta BBVA azul gigante, una con lupa y otra sentada sobre monedas. Hau da, Ah, zan agindu bat adimen adimen artifizia. artifizialarekin iragarki irudi bat sortzeko. Eta, Ostras, begira. bueno, horako batekin, ba, oraindik eta konbentzimendu handiagoa Mm. sortuko zuelakoan, Baina ez? Eta partekatu duzuen argazki horretan, letra txiki hori eta azpimarratuta dagoen hori, ez hor genuke irudi bat irakurriko. agertu behar, irudi bat agertu behar zan, klikagarri, eta Claro. eramango zintuena, norabait, eta han eskatzen dizute, baieztatzeko sartu berriro zure BBVA Bai. txartela. Bueno, pues, hori da phishing. Mhm, Phishing, arrantza egitea da ingelesez F-rekin, fish, hori dalako arraina, mhm, jaun izate zaio phishing PH-rekin. Bueno, bai. termino asmatu zuten batzuek, Mhm. eta hori. Bueno. Eta orduan, ba, bueno, pues artikuluan ez bakarrik, bueno, oharra bidali zuen .eusek eta begiratu genuen euren txostenari, baina, bueno, Mhm. pedagogia pixkat eginez, azalpentsu Bueno, batzuk eman ditugu, gaur hemen irratian bezala, bai. ba, Kontuz phishing ibiltzeko. zera eta kontuz ibiltzeko. Mhm. Normalean, ahal bada, klikatu behar duzun URL horretan zer, Dagoen irakurri. bai, hori da, URL hori arretaz begiratzea komen Mhm. izaten da, ahal bada, ahal bada. Bai, ez dugu Et, egiten, baino. bai, eta bero beti hori, beti arriskutsuago telefonoan ordenagailua baino. Mhm. Ze, telefonoan espazio gutxi dago gauza horiek ikusteko, Bai. URL-ak ezkutuan daude, Mhm. orduan, bueno, nik diru ariketa gutxi. Bai, bai, bai. Horrekin. Ahal bai. Zuk esan duzu adibidean ere, ez da diru ariketa, da Mm, lagundu idazu, bakarrik, ez da? claro. Bai, bai. Bai, baina, Bueno, gero ere asko iristen dira mezu bitartez, ohiko mezuak, Ez WhatsAppez beste SMS-ez, aplikazio SMS-ez ere, bai. SMS-ez, iristen direla, telefonoa apurtu zait, lagundu jazu mesedez, idatzi Bai, WhatsAppetik zenbaki honetara. bai. Eta Edo gara DHL eta zure etxetik pasatu gara eta bai, ez zeunden ez da eta etzen den. hemen daukagu pakete handi eder bat zuretzat. Bai, eta hori gertatu zen baita, pakete hori jasotzeko aukera ematen zituen, baino ordaindu behar zenuen 0,89. Hori Hori da, ere hori bai. da. Eta orduan ja, ba, listo. Euro bat eman, eta, bueno, mila lagunek, milioi bat biali eta mila lagunek egin baute, ba, 1.000 euro irabazi duzu. Claro, bai, bai, bai. Ba, horixe. Bueno, eta, azken gai bat, Luistxo, gaurko Bai, saioa bueno, amaitzeko. gainetik aipatuko dugu, txosten bat aurkitu genuen, kultura eta sormen industrien azterketa xehetua,
Mhm. 2025ko abenduan ateratakoa, eta begiratu genuen, eta da Euskal Autonomia Erkidegoan, 3 probintzietan, Vale. Jaurlaritzaren ekimenez egindako azterketa bat, eta hau eta Mhm. bestea, eta datu bat ditu zigun atentzioa. Mhm. Espainia osoan eta Euskal Herrian ere bai, Bai. liburu salmenta gora doa, Bueno. baina gaztelaniazkoena. Mm. Gaztelaniazko liburu salmenta EAEn hamarkada honetan, 2021-tik 24 espazio hori, Mhm. 16% hazi da. Gaztelaniazko liburuen salmenta. Eta Espainian ere, liburu salmenta orokorra, maila horretan hazi da. Mhm. Baina euskarazkoena, jaitsi eginda, 5%. Ostras. Editore batekin, laguna dudan editore batekin joan nintzen lehengoan, eta esan zian, Bai. hori egia da. Hori egia Eta da. Orduan, aztertzea, zergatik edo? txostena luzea da, Mhm. guk laburpena egin dugu, Vale. pena gehien ematen duen kontu honekin, honi erreparatuta, ikusentzunezkoak eta beste gauza asko daude, baina hizkuntza ez da parametro guztietan azterketan ere bai, Mhm. eta hau deigarri egin zaigu, artikulua sustatun dago, eta artikuluan daude txosten osoak, laburpen bat, eta osoa, bi Bueno. bertsioak, eta hausnarketarako. Bueno, begira, hortxe albistea, gaztelaniazko liburu salmenta gora eta euskarazkoen beherakada hori, 5%. Kontrastea oso handia da gainera, Bai, oso handia. bai. Bueno, horixe izan da gaurko azken albistea. Luisio, eskerrik asko beste behin gurean egoteagatik eta ondo izan, hurrengo ostegunera Ondo arte. igaro inauteriak, eta Hori itzuliko da, gara, garizu madalaia. bai. Ondo izan, aio. Agur.